Pacha. Patxa, patxadakin ez dugu lotu behar, ez? Patxa da, sagardoa jotzen danean, sagardoa vale, erortzen dan, lehen, gelditzen dana. Zati hori, patxa. Vale. Zer da ziria? Ziria. Ziria izango da adarra, edo ez? Ziria da, gaur, aterako dezuna. Vale. Txotxe egiteko. Katxarro hori sartzen dana. Suspenso, vale. Seguro. Zer da manchoni? Manchoni. Manjoa, manchoni. Es que entzuten da lehenengo aldia. Zer da mozolua? Mozolua? Beste sagar mota bat, ez?